Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Arizkungo ordoki poligonoan Santiago Villaresekin egonen gara, badakizue beraiek bazka garraioan ibiltzen direla, lehen gaiak erosita saldu baserritarrei eta nola dagoen merkatua salduko digu Santiagok. Ondotikan Koldo Goienetxerekin Amaiurko Artzai egunaren inguruan solastuko gara, badakizue ardi lehiaketa izaten dela, baita ere gazta lehiaketa, eta nola ez, arratsaldean Artzai Zakur lehiaketa, beti ere abuztuaren 15ean egiten dutena, eta berak pixka bat zer duten antolatua egun horretarako azalduko digu, eta ze sari dituzten baita ere, eta azkenik saioari amaiera emateko, Aitor Bazterrika mendizainarekin, mendian inguruko zenbait gai aztertuko ditugu. Saioaren hasieran esan bezala, oraingoan Santiago Villaresen nabean gaude, Arizkungo ordoki poligonoan, eta gurekin Santiago Villares bera, badakizue aspalditxotik, bazka eta garraioan ibiltzen direla, eta hala da ez, Santiago, orain bertan ikusten dugu zure langile bat, trailer kozkor bat kargatzen, eta alde batetik bestera tope ez? Guai da telorea, ordan ez paga bai haitzen gaizki, aiga tope, aiga ongi. Hau, frantziko kliente ematen dako da, eta, aiga tope guai. Konkretuki, ez egite, bazka garraiotzen da urte kuadria bat, zenbatxo urte izanen direia? Hau nitz, ja 30 bat urtea, haitzain gaila olako lanetan. Orduan, urtero kartzen du, eta urtero da diferentea. Ez da, urte bat abertzea ez dute bitxik ikusi beharrik. Gauza guzti hauetan asko egiten du esperientziak, zuek azkenean esperientzia handia duzu eta, bazka ezagutzen duzu zein egoeretan dagoen da, saiatzen zara beti ere, ahalik eta hoberena erosten, ez? Biztan da, esperientzia egiten du, jendea ezagutzeare bai, baina hartzen bezala urte guztiak die diferenteak, eta genera guai, prezioak aurten pixkat merkatu da, baina kalitateak exigitzen da gero eta gehiago, berriz, Ribera-aldean eta Zaragoza aldean bere fabrikekin eta bazka iduzkeenkin gero eta guti dute, eta zaila esaten da honizetan, baina, iten du albezin ongi eta ekartzen du kalidadea. Zer da pixko bat ekartzen duzuena? Ze bazka behar izaten du baserritarrak, abeltzainak, eta, zuk baserritarrak behar duten ura, zu saiatzen zara erosten gero berei saltzeko. Zer da gaur egunean eskatzen dutena? Gehiena izaten da ardientzat eta esneko eta luzerna, eta gehiena luzerna iduzkiekin eta ina, forraje luzerna, bertze gisa batzuk eroste dute luzerna bainon desidatatua, fabriketan eta idortua, eta gero bertze gisa kompletatzeko bazkak eta belarra, gaur bezala, festuka, edo, bertze forraje gisa beza, edo gixantea, edo, lastoare bai, baina, guk gehiena ebitzen duguna luzerna da. Adibidez, oraintxe bertan, kargatzen ari den paka handiok, zenbat kiloko pakak izaten dire? Hau da festuka, hau izate dute lagun bat kilo pixka goiti behiti. Luzernak berriz, dependitzen du ze mota paketa, baina badie 200 eta 50 eta 800 kiloraino. Eta berriz, desidratatuak 8 bat kilo. Bazka hau dana berez, batipat nundik ekartzen duzu, nun egiten dire? Gu gehiena ekartzen du Zaragoza aldetik. Nire gustoko handa luzerna bazka hobeena, hobekin nahi dutela, denborare han launtzen du gehiago, eta handik ekartzen du gehiena. Hemen dugu Baztamal Erreka eta Urdaz eta Urdazubi zu etxe ondoan baduzu ere nabe kozkor bat ere, bazkan izaten duzu, Arizkunen hemen ere nabe honetan izaten duzu, baina Zaragoza alde hortan ere baduzu beste nabe bat, bitarteko leku bat behar duzu ere, ez? Baud bertzen nabe bat Iruñen, Ciudad del Transporten, eta azkenean Zaragozan, Kontseu Franko Publiki, ez du nire nabea, baina niri jende saltzen hauten klienteak eta kontzen nautean neguko, eta beti han biltzen du, udan iten den hobeena, han eta hemen. Azkenean klienteak oela behaute ona, ez dute lekuik haunitzek dena sartzeko, eta zerbitzatzen du goa eta neguan eta behar delaik. Prezioa horri izaten da gakoa, ez? Prezioa, zuentzat saltzeko orduan irudituko zaizu merke dela, eta erosten durentzat garestixo dela, ez? Hori betiko borroka hori, prezioak ezagiz, nor markatzen ditu prezioak azkenean?
Bueno, hoi da betiko afera, saltzen duenak beti merke saltzen du bere ustez, eta erosteko beti kario da. Nor markatzen du? Bueno, pues azkenean merkadoak. Eta merkadoak nor markatzen du azkeneko urteotan? Bueno, pues haunitz, arabeak eta uai txinoak ere bai. Zenta tortzen di Espainiat erostera, eta goze haunitz bali maute orduan beurek altxatzeute merkatua, desidatatu bateute azkenean horrek tiratzen du prezio guziak, eta gero biztan da, merkadoan zerealake badie urteak merke diena, badie urteak kario dienak, eta hoiekin markatze dute. Biztan da, zebada edo trigo edo balin bada merke, bertzeak ez tie kariotzen al. Baina, bueno, pues aurten ala tokatzen da, zerealak franko merke die, behititu die franko publiki, eta luzernak eta jaztik behititu die, pixkat goiti behiti, oita €8 toneladako. Ez da gutxi. Ezagite, zuen kamioiak arrapidean unai ikusten dire, zuek bazkan oraino zabaltzen duzu, zeintzu dire zuen bezeroak non kokatzen dire? Bueno, guk ibiltzen ga hemen eskualariki guzian, ez? Baina Frantzian urrunena, bueno, Paueko aldera Mont-de-Marsan, hor da urrunena, Burdeos, nahi bauzu, pues bueno, Frantziako partida sur denetan. Batipat pedido kozkorrak izaten dire, ez, ja? Bueno, izaten da denetaik. Badie klienteak gastatzeutenak kamion bat urtean, eta badie klienteak gastatzeutenak 10-15 kamion. Denetaik izaten da. Orduan, bueno, pues denak kliente onatie, haunitz erosten duenak haunitz, gutxi erosten duenak gutxi, denak onak, eta bueno, ala berda, ez da kasuin berda denei. Etxean ere saltzen duzu, ez? Ezagit izanen da jende ere, zonaldekoa, joaten dela Urdasera, ez? Urdazubira joaten dena zuen etxe ondora, edo bertara, edo denetarik, ez? Bai, etxean berean kontzen du beti, luzerna pixkat, belar pixkat, forrajea eta hola, eta gero, pues, gehiena berbalin bada gustu prisaka edo kargatu edo, hemen iteota dizkunen. Ongi heldu zait lekua, etxetik hurbil, klienteak batut hurbil, gero pues makina eta baut hemen batxota urdazuin bertze bat, eta bueno, pues arrimatzen gau giola. Esplotazioneak, ikuiluak, ikusten duzu aldatzen ari direla, haunizia guztien ari dire sektorea eta geratzen direna potenteagoa dire? Bai, bueno, azkeneko urteotan, aspaldizko gainera, ageri da badie problemak. Esnea ez da askipatua, ni hondik ere, gehiena behi esnea, eta baute problema kozkorrak. Orduan, hauniz ganaderia idie kentzen, bai hemen eta bai Frantziat nalero bai. Orduan, gelitzen dienak, bueno, pues haundiak potenteatie, hoiek erosteute direkto batzuetan produktoretan edola, eta, bueno, pues badiek eskak, gero, ardiekin ta ibiltzen dienak, bueno, nahi bada, hobekixo bezala ibilkidie, bai non problemekin horiek ere bai. Hemen ez da diru sobra, ez da nior sobrante duena. Orduan, bueno, pues, azkenean, zein behar da, pues, albezirongi lana, margenak txikitu, ja txikitu gehiago ez da posible itea, baina, bueno, margenak txikitu, eta, bueno, pues, karri kalidade albezinona, eta jendea kontentutzi, eta bertzeik. Ikuiluetan esaten da, rentabilitate bat ateratzeko, saiatu behar dela norbera bere bazka etxean egiten, ez? Ez egite etxeko bazkarekin nahikoa ez zote den, ez? Beti ere behar da kalitatea sartu nahi baldin moduzu aziendari hautikan, ekilibratu gehiago beste gauza batzukin ere, ez? Beste bazka batzukin. Bai, alde batetik, bueno, biztan da, hoi da hobena, jendeak egin behar du, etxeanin albezin bat eta albezin ona. Bakarrik eta, bueno, haunitzek horrekin ez dute aski, orduan behaute komplementatu, eta bertze haunitzek, pues, bueno, kalidadea behaute ahonditu edo goititu, eta horrengatik behaute erosi luzerna edo lako zerbait. Bueno, pues azkenean gu hortako ga, launtzeko albezin ongi, ongi iteko eta ongi pasteko, eta bueno, pues nada, erran duten estion, ongi zerbitzatu kalitate hobeenakarri, eta bueno, prezioa alba da hobeena, ez da beti errex. Zerbitzua urte osoan, ez? Azkenean bazka banatzen duzu urte osoan behar izaten da eta urtean zeharrez. Bai, ni urte osoan dut, bai luzerna, bai festuka eta bai forrajeak ere bai, lastoare bai, eta ez, bueno, jendeak behar duelaik, presika ekartzeko, ez da horrengatik ez da problemik. Izaten du estokaina, medioak kargatzeko eta ustutzeko ere bai, eta kamionak ere bai. Orduan, bueno, pues urte guzian ekartzen alduz problemik gabe. Normalean, bueno, zuri deitu telefonoz eta nahiko izaten da, ez? Bai, ala izaten da. Gehiena telefonoz iten da, bertze batzuk eta, bueno, pues, e-mailez edo hola, baina, bueno, gehiena telefonotik iten da gaurko gunean, bai.
Bueno, Santiago, ikusten dugu trailerraia baduiela bere destinora, hau kargatu duta martxan da, zuek ere lanpetuta zabiltzate, eskerrak eman betiko moduan, eta, izan dezazutela zuek ere urte ona. Eskerrik asko? Bai, mil esker zuei ere bai, eta, denentzat urte ona. Mil esker. Bigarren atal honetan, abuztuaren 15ean, Amaiurren ospatuko den Artzai egunaren inguruan solastuko gara, eta gurekin Koldo Goienetxe, bera hasiera-hasieratik antolaketa lanetan dabilen gizona. Eta Koldo, urtea agudo pasatzen dela, eta hemen gaude berriz ere Artzai egunari begira, eta urten ere urteroko moduan abuztuaren 15ean izanen da, ez? Bai, urtea fite pasten da, iruditzen zaiko ez dela alioteko ondoko ustean fito jatzen da, eta bezala agostona mogortzean beti bezala izin de, betiko hau ze bai. Orduan Artzai eguna, hasiera-hasieran hasi zineten bakarrekan Artzaizakur lehiaketakin, ez? Artzaizakur lehiaketakin hasi ginen, eta ero 25. urtean, burutera torri zaiten egin berginera zabete diferent, orduan ingintuen behien konkursoa, eta aspalietzen iten orduen, bastan etzen iten, behien konkursoa, inginen ardiena, eta ero behorrak ekarri zuzten, denetak inginen. Eta ero ondoko ustean etzenin, gero 2 urten buren berri zintzen, eta ero inginen uste bara, eta egiten du ardiek konkursoa goizetan, eta atzalde zakurrena, bai. Hori da, orduan izango zen Artzaizakur lehiaketa 41. edizioa, eta goizeko ardiena eta zenbarren edizioa. 14. bai. Eta, pixko bat hasiko gara goizarekin, zer duzu egitaragoan goizetekan goizen goiz? Goizetan, behatzietako behaute sartu ardi guztiak, goizeko 7 gaztine sartzen, zegatik transportiste baituzte hauniz transportin beharra, aztazin betena, bertzen historio, 7 gazten da sartzen, eta behatzietako behaute dena barnean izen, eta aurten eran behar da badiela, lote gehiago badiela, eta behatzietako behaute juezak hasi behar dut, behatzietako puntuetzen, eta gaten da denbora luze gaten da, eta gero gazna lehiaketa izaten da, artesagoak ere bai, gaznena erran behar da, egun oktabenen askidela puntetzia eta gazna gatia. Ardie berdia itzi ardien naia paperak entregatu direia, ezkin behar dire giek egin behar dire ardi numerazioan eman seguruak iteko, denak iteko eta denak egin behar dire laster egiten behar da denak it. Ardien kasuan loteak aurkezten dire, jendeak loteak ateratzen ditu? Loteak behar du 6 urruistariko bat izeten da 6 lehetetek 18etara, 18etek 56etara eta 56etek goiti dena libre da. Bakari guarda dire kategoria, nola buru goritan eta nola buru beltzetan. Bie diferente gaten dire. Sariak lehenbiziko eta bigarren entzat, edo nola? Sariak erramar da, hartzen bakoitza badula 42 euro portindeko, 55 eurotu presentatzea alde, lote bakoitzak, eta ero lehenbiziko premio baitu 45 euro, 55 euro bigarnak, 45 euro eta 40 euro laugarnak. Premio hauniz bada. Ez dira handiek, baina jendean ikuste hartzainak nahi dula bat handie baino, pixke repatitu eixo izetia eta jende gehiago gatia pixket premioa, lizuene gehiago iten da gaten du. Gero ere, porteagatik dirua ematen da, eta lote bakoitzeko ere dirua orduan. Bai. Eskutxik ez dela inor joaten etxera? Ez. Bat kartzen badure, porteak remorkik kartzen batu baitu 1 euro. Lote bakoitza, batek kartzen badu bai. Epaimai aldetikan zeintzuk izaten dire epaimaiak? Epaimaiak izaten dira Jesus Mari Lasarte eta Maite Lasarte. Hau da, albaite euro eta bestia Aslanako presidenta, bie Lasarte die, baina zuti euskustegi bat bestiak egin ez. Eta lehiaketa hori goizean zehar, eta gazta lehiaketa ere esan duzu. Gaztaren kasuan, nungo gazta izaten alda aurkezten dena? Hemen egiten duguna ardina bezala bastan bidazoa, bortzirit, hartuz dena, malderreka, hartuz, urdezu dituzu amordi, bai. Eta horren kasuan goizean aurkeztu behar da gazta, momentuan aurkezten alda? Ni horretan sartu, baina goitibitu badakit, ez da amarrak ameketako aurkeztu behar dena maire, eta gazna utzi, patzen zaio gazna, eta izan da 3 premio baten dire, 3 premio izaten dire, eta bai. Gero ere izaten da, artisagoak goiz osoan zehar, ez? Bai, goizetan lehenbiziko ordotik hasten dira artisagoak, eta bai, horrek biltzen du, jendea poliki biltzen du, turista gustatzen zaila gauzo jaunitz. Eta gero bazkaria, ez? Bazkari bat izaten da, ez dakit parte hartzaientzat, ez? Ez, bazkari ez da izaten, bazkari izaten da hartzainendako, atxaldekoendako bai. Atxaldekoendako bai izaten da, eta gero juezak gauten diena gazenetan, toietan dago ere bai, baina atxaldeko hartzainendako izaten da bazkari. Urruntik heldu dira, eta bazkari, non ezin harpatu zigual, eta ematen zia bazkari eta gero atxalen afari.
Eta txalden izaten da, bueno, pixuet eguna borobiltzeko ongi bukatzeko Artzaizako lehiaketa, urte mordoska bat, eta ez dakit aurtengoan zeintzuk izango dituen pixo bat lotua den ja ze Artzai eta ze Zakur izanen diren? Lotua da, buruzte ez dut gaten eta paperati lehitu bako batzut. Hemen dugu Eder, Jose Mari Bengoa, hau erramar da, Gipuzkoako txapelduna dela, hori azte juez egoten zen, eta jubiletu de, eta ardipatzen hasi de, eta Gipuzkoako txapelkati bat zidu. Gero Riki bi, Enrique Mendiguren, Aurozko Bizkaia, haude Euskadiko txapeldune. Gero Roger Jauretxe, Baigorri, haude iparraldeko txapeldune. Dena die jazko txapeldune, baina iparraldeko dire ja urtengoa, ja txapelketa pastu da. Gero Gaua, Gilez, Etxegoien, haude Azparrengoa, haude galdun usteko oinateko txapelduna. Gero Perla, Felix Irigoien, Maiorkoa, unek hauniz badauzkemen, eta, bueno, Maiorkoa. Gero Xabier Ruien, Abadiño Bizkaia, erran badauk ez dutela, Abadiñok ez dutela usten txapelketik ibazi, baina hasi ginelaik, Zakur faltan ibili ginen. Eta horiek hasi ziren Abadiño, horiek dian nahi etoazen, toaze segitzen dugu, beti segitzen dugu inbitatzen. Bai. Nola, haitzen dire, bianai eta semia, totzen dira aldizketuz. Bai. Gero dugu Zakurra, hau, Bimi, Hilario Nobillo, hau Barcelonakoa da, nola gandun urtean, 40. urtean ginuen bat Barcelonako kanpenunak harri, gostatzen dauniz. Baina nola, idugun kostumbrea, jazko kanpeona Maiorkoa tortzeko berriz, jaz ibazi zuen eta berriz tortzeko hori berdu. Gero Antonio Lustiza Areso, haude, une baitu, eta amasi urte Nafarroko txapeldune. Gero Jose Mari Estila, Maiorkoa, hau Nafarroko azpi txapelduna da. Gero Arakil, Jorge Jotiz, Euronoz Mugaire, hau beti biltzen dena. Gero Manuel Gorriti, Arinda Zabal, Gipuzkoakoa, haude borden koliko txapelduna, Euskadiko txapelduna. Eta gero Pello Segurola, Matxinbenta, Gipuzkoa horkoa da, Matxinbenta, auzoa da, haude azpeitekoa. Haude Euskadi borden koliko azpi txapelduna. Eta Zakure, igual nahikoa dugu, sobera igual, luziten da, amabi, Amar da polita, baina ezkek aztentu zu txapelduna da azken torri behar, eta aurten pastu dena, katalanak azten gare gino egandun urtean, eta konoa txapeldun gelditu zen, pues aurten berrizkarri behar. Orduan, dozena bat Artzai eta Zakur, eta ez dakit, sailkapenarekin izanen da, nola izanen da pixko bat lehiaketa? Nola sekepena? Lehiaketa betiko moduan izanen da? Betiko moduan, bai, betiko moduan segitzen du, bai. Iten dugunela, lehenbiziko proban lehen oiten ziren, lehenik bandeinak, gero esietek pastu eta gero arnazatu guiten du orai, biek batean sumetzen du, ez dena zepasten da, urrundik heldu duena, banderak ez patu ongiten, ez da zardikin eitzen. Peso oden iten du, bi probak peten du, eta oden eitzen denak ardikin ere. Eta niretako ez dago hartzainen nahi dutelo eixe, dena probain ardikin ere, ez banderetan eitzen, eta ez paso ongiten amabietek isei kanpora dazi, zakorrik ardikin eitzen gabe. Tola eitzen denak ardikin ere. Eta sari aldetikan, zenbat Artzain izan da saria? Saria denendako bada, ez handie. Ez da, €100 tentu lehenbizikoak, €110 biganak, egun hirugarnak, ero bestiak lagatone, eta ja, iruetone ditu minimo denek. Bai. Orduan, bueno, hor ere kontent. Gaten dugu, ari patu azteizko, autopistak eta gasoilinak eta patu azteizko, ari patu azteizko. Hola, ja urte kuadrilla bat, 41 garren lehiaketa, eta dirua asko behar da, ez? Azkenean horrelako gauza polita da, baina ikusten da sariak eta porteak eta dana pagatzeko, diru asko behar dela, eta... Gostatzen da, €1.000 gostatzen da, baina udaletxeak maten dako, ni ez beno udaletxeak egiten du, berak egiten du, Nafarroko benok ez egiten du, gero liburuxka bat hartatzen dugu, eta oki eskaini behar da, horreki launtzen dagote liburuxko nintzen egiten duena propagandak, eta gero eskualte lehiztatu hortzen da, zuek ere bai, eta eskualte lehiztak ere, ez den dagoetan bai eskualte lehiztak hortzen bada, bai, pankazta patzeko eta ez dakizet, bai, eixo maten du jendea sosa, bai. Eta horten ere marda, ja, 16 garren urtea duela eskualte lehiztak etortzen zaigule. Hoi, ez denak usi, konkursu bat, baina ez dakusi. Gero sarrera, jende asko honen da, aprobetxatu nahiko dula bertaratzeko ikusteko bertan, zenbat izan da sarrera? €5, bai. Ni naiz, gorki preocupatzen horretzen, baina hori aztara zenten €5. Ni entradatan egiten ez naiz egiten ez, baina nik uste €5 izin den urten ere. Eta guraldi aldetikan badirudi, bueno, desente izanen dela ez, badirudi guaingo zenbaten dutena ez? Ez dakit zuta ditu, nik uste oino franko urrun dago noi. Ja, egiedan, badugu 10 urte sorek, ez badugu izan atxaldetan uriten dagule. Horten, zorionekoa den, da ez du euririk iten. Ja, egiedan.
Oso ongi Koldo, eskerrik asko eta ongi pasa eguna eta zorionak eman, antolatzen ibiltzen zaretenei, lan handia da eta azkenean ongi ateratzen da eta eskartzen da. Lan handia da, baina gustora itzen bazara, egiten da gustora itzen bazara. Itzen da. Holaxe, ondo ibili. Bai, berdin, mila esker zuei. Oraingo honetan, Aitor Bazterrika mendizeinarekin gaude, badakizue bera Baztango udaleko mendizeina dugula, eta Aitor, uda bete-betean gaude, eta haziendaia bolada bat mendiin dagola ez, eta ezagitze balorazioetan aldugu, Ardizen, Belaten, eta dire mendietan nola dago hazienda, edo zer nola aurkitzen dire? Aurten, Iruritako Errekako nekazari betek errantzaten bezala, igual bere bizitzan kusi duen urte goberena. Izan dela, Erdizen eta Belaten kusi behar dut onik entze bazka baden. Bazkak giroa indu udaberritik hasi eta odai arte. Temperaturak ez sobera zakarrak, egun puntual batzutan bai, egun horietan ez duelako temperaturik egiten. Urie azken lehenitan nahiko idorra daie, baina han beti langarra, egun motxelantxako eurroketan, horriten du urie bizke beti, eta azien da orokorin arrazongi dago. Erdizen aurten hildire lau behi, baina bertzeize hola ez da aparteko ikaipetzeko. Ure bada, horrek ere beti laguntzen du, azien da ongi egoten, eta ez dut uste gehiago deus aipetzeko badenik. Noiz arte gonen dire? Horai Erdiz eta Belaten egin dire helduen hilabetean 21 arte, eta horren sartiko dire zaldiek eta zaldiek eta ardiek. Eta bestetik ez egite garbiketa lanetan da zarete geratzen, adjudikazio direla, ez egit nola dagoen afer hori? Bai, garbiketak adjudikatu behar izan zituen udalak Nafar gobernutik etzelako haindik resoluzioa aiatu, hain ez solasten 2016ko mendi lanen diru laguntza iburuz. Horai torri zaigu, baino landaketak garbituak egon barzuten abuztuak 15 baino lehenago, eta horregatik ata dugu proiektotik eta zuzenean adjudikatu dugu hemengo enpresa batei eta garbiketak akitzen. Uste dut gaur akitzen duztela edo bihar. Orduan epean barnean gaude eta gainerako lanak bi zatitan banatu dira, alde batetik pistak eta bertze aldetik alambre bilketa eta desbroziak. Desbroziak inbardia Ardizal eta Belateko eremuetan, itxitura barnean, bazkalekoak hobetzeko helburuarekin. Alambre zarrak menditik kentzen jaudala baitu urtean dana bat, lehenago bakizu, esten zen, etxi, baina ez zuen inorek etxik biltzen, eta azkenean mendiek garbitu gaute, etxi horiek bereien funtzioa beteta gero sobran daude, eta politika horrekin jarraituz, aurten ere, badaude 20 kilometroko etxiturak kentzeko proiektuak onartu dituzte Nafar gobernutik. Orduan, lan horiek jabein erabakitzen denean nori dagokien tola, urrien 15 baino leheno akituak egon marko dute, zertifikatuko dire, eta orain aliatu de resoluzioi alde batetik eta helduen urteko proiektua aurkezteko deialdiare bai. Orduan, hortan ere hasi gara. Ja, izan dugu lehenbizko bilera, Nafar gobernuko departamentuko mendizainekin, eta ikusi dugu alde batetik orain arte gelditu zaizkun lanak, gabe gelditu zaizkun lan horiek, sartzeko proiektuan, eta gero aparte pistak, eta bizket proiektua izango da beti bezala ez, udako garbiketak, pistak, etxiturak zarrakentzia, etxitura
etxiturak errepasatzea, bai erdiz belatea eta lehizartzun, eta gero bai, azitik eta tortzeko eremuiek esten diren horiek ere bai errepasatzea, zuek iteko desbozten bat, eta pistak, eta hola, pixket. Zuten afera bestetik, badakigu denok garbi, uda parte honetan ezin daiteke zuterik inondik inora egin, ez? Ez, orai urri arte ez, eta gero urritik aitzine, komentatuko dugu, badagon nobedaren bat edo, badirudi baietz, ez dut dauza aitzinetu nahi, baina badirudi nobedan bat izango dela. Orduan, tortzen dela iksasoina, solastuko ara horri buruz, eta pixket, jende ere luzetu pixket bazandik, xaloan bitartez, zein diren ze bete beharrak diren, eta ze gauzek egiten aldiren, ze erretzen alden, eta ze errezta nola erretzen alden, ez? Aipatuko dugu. Eta egurloten afera ere, jendea, imaginatzen dut, egurra lertzen etxean, da topez negurako prestatzen, ez? Bai, hori ere, epia uztaila abuztua izaten da, eta, abuztua izanen dugu, azken hilabetea, apuntatzeko. Orduan, hurrengo hilabetean jakin gotugu zenbalote batugun baztanen, zenbat diren etxetara entregatu barrak, eta zenbat diren beti bezala iten diren loteak, eta solastu gara horri buruz ere bai. Arrakasta izaten du, ez? Egurlotena, jende galdetzen du, ez? Bai, azkenean baztanen badira Magortzerri, eta Magortzerritik aparte, Iruteko Bierrekak, daude Zozaia, daude Orabidia, Aritzakun, Urritzate. Azkenean eremu handie da, eta egurre beharra bada, eta hemen bada ohitura. Egurra erabiltzeko udan negu partean eta etxeak berotzeko. Orduan, bai, beti ibiltzen gara 200 lotetik goiti, 225, hola. Eta pentsatut aurten ere, ez bada, hola, ez zait idulitzen hor aldaketa onditzik izan beharko lukenik zifra horietan. Baztanen basoa egurra bada, ez? Nahi dut esan ez dela bildurrik jendea galdetu, eta bada nahikoa. Bai, orai arte markatu da pixke beharran arabera, ez? Noizetan egurre badenez, markatzen da, ez da berdin, Armando zen bizi den, baserri betian bizi den etxe bat, edo hemen aizkunen bizi den bat, ez? Azkenean alturak ere hor badu zer ikusiek, gero etxean badire etxe batzuk direnak haundiek, adineko india badena, igual uden ere pizu bar izate dutenak. Horren orai arte hola iten zen. Gande urtean mugatu zakuten pixket 12 tonelera eta etxe bakoitzeko. Eta Nafar gobernutik aizaizko erranterran hoi murriztu behar dela. Sobera egur dela, eta ez dakit, baina pentsatut noizbait ere torko dela murrizketa hoi, eta errango dakutela 12 tona markatu ordez, bertze kopuru bat markatzea. Igual, 8 edo 7 edo bertze udaletxetan ala egiten dute. Orduan, ez dakit, kusko da. Hoi tortzekin, momentuz guk 12 tona markatzen ditugu. Bai, etxetara eramatekoak diren lotetan, eta bai, herritarrekin mendien markatzen dugun loteetan. Ongi Aitor, segi zuen martxa, zuen lan azkarki, eta uda ongi bukatu. Mila esker. Bale, zuei, eroste. Besterik gabe, agur esateko tartea iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.